Amaiko atzaina. Nozuen izenak? Ni izena Luis da. Ni Iñaki. Bueno, ni kadete entrenatzailea naiz. Eta gu infantil taldeak. Bueno, infantil taldea eta ni aurten egon naiz baita juvenil. Zaba beran urtea, ospatu gure urte, guraldi hobearekin, aizkin hau bezala, baina, bueno, bigarren aldiz, aprobetxatzen dugu ere ospatzeko gure taldeko 15. urte muga. Nire ustez,
gora egiten ari da, hori txoketan, hor daukago arraitasuna eta talde importante bat, eta gutxinaka mutilak eta neskak animatzen ari. Beti gainik Nafarroan, uste eskubaloia izan dira zerbuia eta badago arrobia, talde dezente, batez ere Monia nahi, eta beste batzuk hor gaude baita, Bai, nire ustez, orain emakume eskubaloia, gero eta jende gehiago dago, jende gehiago aritzen da. Hemen, adibidez, uste dut kategoria infantiletan eta garetan daude talde gehiago emakume ligan, asko Gutien ligan baino, bai talde. orduan, gero, adibidez gu hemen zizurren badugu zizkibaloia hori eta gustatzen zaigu baina zergatik adibidez Arañin edo Fontanazian talde pila eta neska. Euren bat, bederatzi taldetan, eta batzordea, gurasoak ere parte hartzen dute, laguntzen dute, nazaileo. Festa honetan mugitu da ende pila eta hortaz gain antolatu dugu infantil sektorean eta jendea mugitzen ari da. Nola ikusten duzu eskubaloiaren etorkizuna hemen Nafarroan? Nola gustatuko litzaizueke izatea etorkizun labur batean? Gustatuko litzaizuke futbol mailan egotea, ez? Hori pentsatzen da, horretan gaude, Egoera nahiko osasuntxua da, egoera nahitasuna sobalen, azken urteetan Europan jokatuta, eta badute akartzeko. Orain zaiatzen ari da eskenak igotxean, zuko gatzen dain kategoria biziko maila. Eta nik uste dute bi urtetan zinazki gertatuko da. Bai, noski. Hemen oso gustora gaude, etxe ondoan, lagunak. Bai, azkenean, guk entrenatzen dugu hemen, seme-alabek ere jokatzen dutelako hemen, eta talde bezala aritzen gara. Gure asmoa izan da eskubaloia zabaltzea, gure kasuan, hemen, gure herrian. Printzipioz, giroa eta hori nahiko osasuntxoa izaten da, bai. Baina, batzutan ere, badira holako tirabinek, maietan. Animo, entrenatzaileak. Ongi izan, eskerrik asko,
Aurreneko urtea etortzen zaretena? Azkenekoa? Bai. Azkeneko urtea. Emakumeen eskualei kirela jentzaiola hainbertze garrantzi baita. Eta eman beharko zaio garrantzi gehiago? Bai. Zera kirola respondite.
Fernando Sáenz de Ugarte, Ardoiko neska baten aita. Gaur tokatu zait speakerrarena egitea, eta orduan epikiten zamentze mikrofonoarekin, eta musikarekin, eta izkatxo bat hau animatzen. Eta gaina ikaragarrizko eukitea izan dugule, eta orduan hoize. Nik uste Nafarroan eta nik Gasteiztarra naizela, Gasteizen baita ere eskubaloia potentia dela, baina Nafarroan askoz gehiago. Eta gainean ere pilo bat gustatzen zait. Girola bezala eta giroa eta oso giro polita. Atzegina ez dago alako lehia ikaragarria eta bueno. Baina eguzkia dakago, aber bukatzen dugun jaia eguzkiarekin eta zariak eta eta hori bai disfrutatzen. Esker, zuei. Euskaraz baino gehiago ezin arazo nor garen eta nor ginen lehenago irasogatik harago Euskal Herri bat badago Euskal Herri bat badago
equipos veo yo aquí, ¿eh? ¿De dónde venís vosotros? Cantolagua y Ardoy y poco más, ¿Dónde vive este taldea? Ojo, Cantolagua, ahí, piernas arriba. Hay más equipos, no se oye. Pasen por aquí para comunicarme de qué equipos son. Dinoain, que no hay, Ardoy. Tenemos medallas. El Wes está atacando en estos momentos, señores. El Wes parece que va cabeza con cabeza en estos momentos. Y hay uno de Anaita. Bien. In my direction, jumping for better, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on my darkest. Got me feeling so can't do it. You wanna savor every moment slowly, slowly. No se acelera el pulso. Oh yeah, ya me estoy buscando más de lo normal. Todo mi sentido no vive. Despacito, te voy a mirar tu cuello despacito. Mira que te diga cosas al oído, para que me ayudes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito, porque lo que eres que tu laberinto. Kaixo, nik Aritz naiz, Aritz Zaragoeta, Nafarroako epailea naiz. Hemen inklusion honetan laguntza eskaini egingo diogu eta gure partez. Lauden ez dakit uste dut 2000 pertsona gutxora bera. Lagunduko diogu partiduak aurrera ateratzen eta gure inklusiona bitartez. Guk partiduak gutxi gora bera epaituko ditugu. Jendea ongi pasatzeko, azken fenean dela beraiek egin behar duten partea. Nik duela 5 urte utzi nuen. Aurten, ja bakarrik, nire eginkizun bakarra da epaitzea, gutxi gora bera, nire epailea naiz. Nire ustez, egin den lana ona izan da. Izan diren emaitzak uste dut primerakoak izan direla, adibidez Nafarrak dauka selekzioak uste ditut goi mailan, igo ditugu. Eta eskainiko nuke guri laguntza ez, aurten apostua egin du emakumeen bitartez. Uste dut talde bat lehenengo mailan igo nahi duela. Eta niri iritziz daukan taldea, jokali taldea, nahiko nabarmena da eta oraimen hori lortu aldu. Neskak ere nire lanean hartzea, ez? Uste dute momentu hona da, momentu hona dela. Y nos estamos jugando una camiseta. Camiseta va a París.
hobekien dantzatzen duena dintzeko. Kontuz hortik honetan juradoa ibiltzen dela, española Amaya García de Garibay, si no lo he dicho mal. González, González. Hay que darlo todo. Ya se está acabando. El jurado está seleccionando.
Bueno, niz Jon Gondan naiz, zizur nagusiko alkatea. Gaur zizur nagusian, hemen daukagu Nafarroako eskubaloiko festa. Aurten gure herrian zizur nagusian tokatzen da, eta ikusten duzuen bezala, hainbat jende, eta bueno, giro ona, euria egin du baita ere, baina orain errespetatzen ari da. Noski, eta hau kirol zerbitzua parte hartzen du, baita ere Eskubaloiko klubarekin, Ardoiko klubarekin, aurten 15 urte betetzen ditu, eta guretzat pozgarria da festa hau izatea hemen Zizurren. Hemen Zizurren beti laguntza hau ematen dugu, bai kirolean, bai kulturan eta hainbat arlotan. Entregan los premios como las personalidades que nos iba viendo. Pero voy a precisar que no nos la recibió. Va a quedar muy bonito, ¿eh? ¡Infantería B! ¡Un aplauso para la infantería! Los alumnos femeninos que se vayan preparando para allá, por favor, a los grupos femeninos preparadas todas. Estamos con infantería. Y vamos llamando que se vayan preparando a la casina, ¿verdad? Así que, un aplauso, por favor. Como decía, se es Alorí femenino. Entrenadores importantes, vamos con la ocasión. Preparado para Bastardo. Bastardo va, Cantolagua, Tafalla, Aoiz, por favor, vayan preparándose. Cantolagua, Tafalla, Aoiz. Vayan acercándose para este lado. Venga, Bastardo, ven. Bandita, chao. Sí, sí.